Naiz, Aiaraldean gaude, Laudion, Oleta baserrian, eta gaur gure oilasko ekologikoak erakutsiko dizkizuegu. Oilaskoekin hasi ginen aspaldian, uste dut 25 bat urte daramagula oilasko egiten. Hasi nintzen ni bakarrik, gero anaia egitu zen baserrira, eta orain beste neska bat dago gurekin beharrean, 3 pertsona gaude Oletan beharrean orain. Azkunde moteleko oilaskoak dira, ez dute beste berezitasunik, ez zaigu balio industrian erabiltzen den olako oilasko hibridoa. Ekologikoan hasteak esan nahi du oilaskoaren elikaduraren zati handi bat norberaren errekursoaz lortu behar dela. Kasu honetan ikusten duzuna, belarra eta landan harrapatzen dutena izaten da, eta gero euren elikadura komplementatzen dugu zereal ekologikoarekin. Ezin duzu alderatu oilasko zuri industrial bat honekin. Ez zuten ez da izen berdina eduki behar, guztiz ezberdina da. Kalean daude orain lehen ordutik ilundu arte, eta metro aldera behar dute kalean uste du 4 metro daukala bakoitzak ibiltzeko. Hilabetero sartzen dugu lote berri bat, edukitzen dugu korta barruan kalefazioarekin eta argiarekin, eta apur bat koskortzen denean hasten dira kanpora ateratzen. Korta barrura sartu gara, hau da orain momentu honetan dauden txikienak, oilasko honek hilabete eskasekoa da, eta hemendik 2 aretsi hasiko dira kanpora ateratzen, lehen besteak ikusi dituzuen modukoa. Hiltegirako bat baino joan behar dugu, 2 ordutako viaje joan, 2 ordutako viaje bueltan. Hor badaukagu gabezia handi bat. Horrek konponketa izango balu, baserri gehiagotan animatuko zirela honen moduko oilaskoa egiten. Sortatzen denean, jendeak jakin gura duenean, gu bizitak onartzen ditugu. Eta gu posposika saltzen diegu, ze guretzat oso importantea da harreman hori estutzea. Oilaskoak ikusi ditugu, hezkuntza prozesua, eta hau da azkeneko emaitza. Alde batetik egiten dugu bandejetan, bai bularra, bai hegoak, bai izterra eta bai goizterra, eta gero ohikoena oilasko osoa edo oilasko osoa zatituta. Gurea dago salgai merkatari txiki batzuengana, baina gehien bat herrilur kontsumo taldean. Baita ere lortu daiteke herrilur.info webgunean. Bueno, Joseba, amaitzeko oilasko horrean saladarekin prestatu dizuegu, badakizue okela ona ez duela behar laguntza hundirik, eta nahi duzuenean zuen zai gaude berriro. Oleta baserrian, Laudion, eskerrik asko, on egin.